Arratsaldeon, ongi etorria guztiok, eskerrik asko etortzeagatik. Aurrekoetan bezala, Zaldiko Maldiko elkarteari gure esker beroenak ematen diogu, bere laguntzarengatik, elkarte honek uzten baitigu aretoa eta erakusten digu jarrera ezin hobea guri laguntzeko. Herrieliza.org webguneko lagunei ere eskertzen diegu, webgune horretan gure informazioak jartzeko aukera eta gunea eskaintzen digutelako. Herrieliza.org, hor daukagu gure gauzak interneten. Lehengoetan bezala, bazkidetzeko gonbidapena luzatzen dizuegu. Gonbidapenarekin batera, animatzen zaituztegu gonbidapen hori zeuen ingurutan zabaltzeko nahi baduzue. Hemen ditugu hizkune elkarteko diptiko batzuk eta hor, bueno, pues bazkidetzeko orria badaude eta nahi baduzue irakurri eta zuek ikusi. Vale. Bueno, gastu batzuk izaten ditugu, gutxi, baina batzuk izaten ditugu eta bazkidetzeaz gain, pues ekitaldietan pasatzen ditugu poltsa pare bat eta nahi duenak diru laguntza, pues nahi badu eman, pues emateko. Gaur ere ekitaldi hau bideoan grabatuko dugu eta gero interneten jartzeko. Dagoeneko baditugu YouTuben, pues aurreko ekitaldien bideoak ikusgai. Gaur Nerea Mendizabal dugu islari. Eskerrik asko Nerea, etortzeagatik. Bueno, Nerea psikopedagogoa eta gizarte hezitzailea da. Ume eta guraso eta ume eta hezitzaileen arteko harremanetan aditua. Azken urteetan errespetuzko komunikazioaren eredua landu du eta hain zuzen ere oraingo ekitalde honetan, pues horri buruz mintzatuko zaigu. Inguruan ditugun erlazioetan, bikotekidearekin, lagunekin, aurrekin, lankidekin, elkar ulertzeko zailtasunak egunerokoak dira. Aztertzen badugu nondik eta nola komunikatzen duguna, baliteke espero ez genuen jarrerak eta mezuak aurkitzea gure komunikazioetan. Eta horrela, gure nahien kontra bada ere, zailtasun horiek elkarrengandik urrutiratzen gaituzte. Aldi berean, ingurukoekin nola komunikatzen garen arabera, erlazio motak eraikitzen ditugu. Eta pertsonen arteko erlazio motak nolakoak diren, jendartea nolakoa den islatzen du, baita eraiki ere jendarte mota bat. Ongi Nerea, honetaz guztietaz, pues nola jabetu, nola gainditu, nahi ditugun zailtasunak aipatuko digu eta azalduko digu. Eskerrik asko, Zaldiko Maldiko baitare Iñakik eskertu ditugun taldeei eta zuei, ba, gaurko hotzonekin mugitzeko eta ona etortzeko eta bueno, ba, konfiantza basaltzatik, ez? Eta interesa baldin badago, ba, ja asko esan nahi du nik uste, ez? Gaurko gaia, bai, Iñakik zion bezala, denoi ikutzen digu. Batetik, bestetik, erlazio batetik edo bestetik, denok egunerokotasunean bizitzen nahi geanak dira, eta horretikan, bueno, ustet, zer esana, zer aportatua, eta elkarrekin ungaitezkela hemen zerbait sortzen, ez? Nik gaur komunikazioan, Iñakik esan duen bezala, azken urteetan sakontzen ari naizena, eta hortikan guztiz gaurko hitzaldia apoiatuko naizena izango da, komunikazioz bortitzean aurkitu duten oinarria eta aurkitu duten bidea aurkeztea izango da, ez? Komunikazioz bortitza Marshall Rosenbergek sortu du. Hitza badirudi ez dela oso batzuentzako oso erakargarria, baina bueno, berak esaten du bilatu duen hitzik egokiena izan dela, batez ere Ganditik datorrelako. Komunikazio Gandik erabiltzen zuen komunikazio konpasiba, hemen gure kulturan konpasio hitza lotzen dugu behar bada lastimarekin edo biktima,
baina bere esanahian, bere jatorrian esan nahi du ulermenezko komunikazio bat, no? Komunikazio kompasiba iguala komprensiba, bai? Orduan, hortik dator pixka bat, ba, komunikazio ez bortitzean Marshallek transmititu nahi izan diguna. Eta nik oinarritzen naiz eredu honek aportatu ditena handia izan dalako, bai maila pertsonalean, bai profesionalean, oso bide konkretu bat erakusten dulako, ulertzeko erresa, eta aldi berean sakontasun handikoa. Ze sakondu nahi baldin badugu hemen, asko daukagu, eta ez da metodo konkretu bat, ez da hitz egiteko modu bat, aurrela hitz egiten baldin badet, lortuko nien egiten hori. Ez da metodo bat, zentzu hortan, baizik bizitzeko filosofi baten barne da ona, baina bide oso konkretu baten apoiatu gaitezkena, eta nek behintzat, bueno, erresai iten zaidana ulertzea, nahiz eta gero praktikan, batzuetan nire zailtasunekin topatu baita ere. Bai, ikusten da, bale, oso ondo. Bale, bueno, orduan, aurkezten izuen, Marshall Rosenberg, komunikazio ez bortitzean, eta ikusi nahi dena da, denok, elkarrekin ikusi izakegu, ez da? Baina inguruan dauzkagun erlazioetan, harremanetan, ze motatako erlazioak nahi ditut izatea? Nolako erlazioak, zein da nire helburua lortzea dauzkaten erlazioetan? Nolako erlazioak? Venga, zertan oinarrituta nahi dezue izatea? Bota, joango gara elkarrekin sortzen. Errespetuan oinarritutako, ba? Nahiko zaigu, harremanetarako, errespetua? Ez, gehiago. Konfiantzan. Konfiantzan oinarrituta. Maitasunean. Maitasunean. Egia. Egia, zintzotasunean, honestiadean, autentizidadean, behar bada, ez? Besteik? Sinceridadea. Honestidadea, sinceridadea, egian. Elkar ulertzean. Bidazte gauza politiak aigean ateatzen, ez da? Konfiantzan, elkar ulertzean, errespetuan, maitasunean, zintzotasunean, egian. Hartzen dut unik hemen, esan dituzuen batzuk eta gehiago beste batzuk, segurtasuna, zintzotasuna, laguntasunean, irekia, berdintasunean, eta jarraitu gaitezke, guretzeko importanteak dien balore hauek jartzen lortu nahi ditugun erlazioetan, ezta? Hau da, orduan, gure erlazioetan asaldu nahi deguna edo lortu nahi deguna. Eta guazen ikustea bain, gure erlazioetan ze jartzen degun. Ze jartzen degun martxan, zerbait lortu nahi detenean. Ze estrategi dauzkat, aldamenekoak kasua ez ditenean egiten, ez dunean obeditzen, amarraldiz esan behar diotenean gauza berdina, isili gelditzen denean, gezurra esaten ditenean, ze jartzen den martxan? Haserrea. Eta haserreakin batea? Errieta egitea. Mehatxuak. Ironiak. Egia, ironiak eta hasi, por debajo. Gaio? Nola? Zigorrak. Txantajeak, maltzurtasuna. Presioa egitea, indarra erakustea. Hoi da, presioa, exigentzia, bronka, sermoia, arrazoiak ematea, gaizki eginduna esatea. Esatera izatenak, derrigortzeak, bere ritmoa ez errespetatzea, ez entzutea. Uhum.
momentu askotan, naiz eta joku hontan gaude, momentu askotan ematen deu eta jasotzen deu gustoz. Ala nahi etelako, eta hau, gure egun erakotasunean daukau, ez dut gelditu nahi, hau jartzen deulako, ontan oinarritzen gehan ikan orokorrean, ez da? Hau, hor dauka hau, eta aldi berian, momentu askotan, badaukau gogo hori, besteari emateko eta jasotzeko, gustoz irtetzen zaidelako, naturalki, eta ez besteak zerbait ematearen ordainetan ematen detena, ez da? Eta hau, bueno, ama bezala, edo aita bezala, zenbat aldiz, aigea ematen gure aurrei inolako ezer bueltan espero gabe, ez da? Gaueko sematesna eratan, goaz atenditzea, eta ez goaz horren truke ezer eskatzea. Aurra berak, aitari erakusten badio edo ematen badio marrazki bat egin duena, gustoz eta bere barru-barrutik erten zaiolako, edo komunitate osoa mugitu gaitezke tragedian bat pasatzen denean, edo uholdea gaudenean, ba, besteen ongizatea eta besteen kontribuitzeko, eta hau egiten deu, bai, horrela hartetzen zaigulako. Aldi berian erresa da, emate natural eta gustozko ontatikan desbiatzea. Bai? Eta desbiatzen geanean, pasatzen geha jolas konkretu batea, dela nork du arrazoia. Eta hemen ja ez gaude gure barruko honenetik eta naturalki ematen diulako, baizik jartzen geha joku hontan arrazoia zeinek daukan argitzera, eta gaina nidakat arrazoia eta nahi dut besteak nahi ematea arrazoia. Eta joku hontan jartzen dugu juizioak, besteari izatea, nolako egoista dan, nolako burugogorra dan, honekin batea, badator, esaten nahi geha, ez dezu ondo egin, gaizki eizea, ondo eta gaizki jartzen baldin baitugu platerean, atzetik dator, zigorra edo saria, ondo eta gaizki ahi baldin manaiz eta juiziatzen ahi baldin manaiz, dator zer egin behar duen, edo zer egin behar deten ni neuk ere. Ezke hau inber nuke, ezke beste egin behar nuke, ezke ezka ez dakat beste remilio ikan, lanea jun behar det, hombre, ez duk zango jazu, haber bestela, zer remilio dakaten, ez dakat beste irtin bidik. Eta orduan goaz, exigentzia honekin, eta exigentzia honen atzetikan, pakete guzti honekin. Orduan, bai, naturalki egiten dugu eta denok, taldi berian erresa zaigu desbiatzea eta joku hontan pasatzea, ezta? Badago, Rumi, autore honek, gustatzen zait esaldi hau, ezta? Más allá del bien o del mal, hay un lugar. Nos vemos allí, bai? Egia da, desbiatzen gehala eta gaudela hor, ondo eta gaizki eta zerrein berrezun, da zerrez, taldi berian badago leku hori, nahiz eta batzutan kostatzen zaigu norrea iristea, ezta? Eta Marshallek esaten dugu, galdera hau egin dezakegula, ezta? Gatazka baten edo egoera baten aurkitzen gehanean, eta da, ontasunarekin aizea edo nork duen arrazoia jolasten aizea. Ze orokorrean bestearen enkuentrora, bestearen elkartzera juteakoan jartzen bali manaiz, bilatu nahian, hau ez du ondo egin eta mena izata harra jotzen gai honekin, eta nahi ditena da besteak ja, keme egin tokar las pelotas. Eta horrela jute bali manaiz, hori aldatu nahian, hainaiz egoera aldatu nahian, pertsona aldatu nahian, eta esaten zer egin behar duen. Eta esaldia honek laur biltzen du pixko bat, komunikazio errespetuzkoa edo bortizkeriari gabe bultzatzen duenean Marshallek esan adierazi nahi diguna, ezta? Eta irakurriko dizuet erderaz, bultzatzen zaidakan sutileza hori, ezta? La comunicación no violenta no es cambiar a la gente y su comportamiento para conseguir nuestro camino, sino que se trata de establecer relaciones basadas en la honestidad y en la empatía, de modo que más tarde o más temprano se van a tener en cuenta las necesidades de todo el mundo. Eta hau da, gaur azaldu nahi izuedan
eredu honekin, modelo honekin, nik jaso detena, ezta? Zer da, orduan, lagundu gaitzakeena, ezta? Erlazioak zaintzeko eta benetan eraginkorrak izateko. Zaindu nahi dugu, baina aldi berean, niretzako zenbait gaiekin, efektibitatea edo eraginkorratasuna nahi dut. Eta hori, aztertu dezakegu nola egin dezakegu, ne? Horretikan, lehendabiziko gauza galdetu behar gana edo planteatu behar gana da, lortu nahi deten hori, indarra eta fokua hor jarri ordez, lehendabizi lotura eta koneksioa egitea interesatzen zaigula. Oin ikusiko dugu zergaitik, eta Marshallek esaten digu. Eta inkluso aurrekin gaudenean ere esaldi gila duka, antes la konexion que la edukazion. Hemen, beste harremanetarako ere esan degertzakegu. Bestearekin lortu nahi detan hori, baino lehenago, goazen konektatzea, goazen ulertzea. Bestea ize pasatzen zaion, eta nahi ize pasatzen zaidan, eta hortik ikusiko dugu zein dezakegun. Baina indarra jartzen baldin maen ni lortu nahi deten hortatikan, oraindik eta indar gutxio daukat benetan ni nahi deten hori lortzeko. Bai? Eta ikusiko dugu zeatikan. Ze zuetako nork, hemengo nork, ematen du gustora besteak derrigortuta, exigentziakin, onparazioakin eskatzen baldin maizue. Badago norbait, gustoz ematen duna? Imaginatu, esaten dizuela. Bueno, behan dut hortzen mazea, ni alde nien gona izue, eta aztu urrungoako nerekin. Eta izue gogoa, puntual juteko. Edo gustoz juteko behintzat, igual hongo zeate, baina ikusiko dugu nola. Edo, berdin zait, nagusiak esaten dizuela. Zure lankideak bai, zazpitako informea bukautan zagan, zunoa behira zaude. Edo ze egoizta zean, zuri egin bakarri pentsatzezu. Baukazue, restasuna, aldatzeko, emateko, benetan eskatzen nahi zeizuen hori. Edo bikotea, bai o bai gaur zudakaz junberko zu mian bila. Ez da hobezti irte midiken. Norbaitek? Exigentziakin, konparazioakin, derrigortasunakin, mehatxuarekin, gustoz, emagen dezakezue? Ez. Baina ez da hori bakarrikan, lehizik. Ez emateko, erresa ez baldin badigu jartzen ere, pertsona horren ondoan mehatxua, konparazioa, derrigortasun, exigentzi hori jarri zen, pertsona horrekin gustora bere ondoan jarraitzeko roionakin, eta baukazue, gogoa? Ez. Bueno, hau ikasi dugu, ez da, guk lortu nahi duguna lortzeko estrategia hauek dauzkagu. Konparazioa, mehatxua, zigorrak, lehen man ditugun lista hori dena, ez da? Derrigortzea, exigentzia, txantajea, manipulazioa. Eta hor, bai, nola hain importantea da, guk lortu nahi duguna hori, estrategia hori dauzkau, eta horre erabiltzen dugu botere bat bestearen gainetik jartzen duguna gurea lortu alizateko, ze asko daukau jokuan seguraski lortu nahi dugun horrekin. Eta horrekin lortu dezakegu, noski, bai helburuak eta bitartekoak lortu ditzazkegu, guain, prezio baten truke. Eta prezioa da, besteak eman dezakela, baina beldurrakin, lotxakin, errudun sentzazioarekin, beldurrarekin, esan duguna, aserrearekin, minduta, ez benetan ertetzen diolako barrutikan hori egitea, baizikan kanpoko motivazio baten bidez ematen digu, ezta? Hau da, lehen esan dugun moduan behar bada puntual jongo naiz, baina beldur naizelako bestela sarra ingo dela, eta horratikan jongo naiz. Ez benetan, nek ere baloratzen dutelako, puntualidadea, edo besteare kontuten hartu nahi dutelako, ez. Ingo dugu, beldurratik bestela sarra ingo zat. Edo bikoteak harreman seksualak eukine ditu eta pakiak egin balio eta ingoet, porque ondori joak ukerrago izango dira. Benetan, hain naiz ematen edo hain naiz ondori horiek ez jasatzearen.
Orduan goazen ikustea. Hemen denon artean eraiki deun honekin, ezta? Batetikan esan dugu nahi degula harremanak elkar errespetuan oinarrituak, maitasunean, konfiantza, zintzotasunean. Hau dala esan dugu guk amesten deun edo desio deun erlazio motak. Goazen ikustea erlazio hauek lortzeko norabide zuzenean algoa zen, mehatxuekin, aginduekin, exigentziakin, konparazioakin, besteai errespetatzen denborak. Ikusten baldin badugu hauekin, bide ontara goazela, aurrera. Ikusten baldin badugu hauek ez digutela laguntzen, guk desio deun edo guri gustatuko lotzeiguken erlazioietarako ez dutela bide egokia, ba zerbait aldatu behar dugu. Orduan, beste aukera, zelena esan dugu, indar botere bat jartzen dugula bestearen gainetik, ezta? Gaur hemen, aztertu nahi dutena edo, konpartitu nahi dutena zuekin, da botere hori erabili dezakegula, baino ez bestearen gainean. Baizikan botere bat, non nerea eta bestearena kontutan hartutako bide baten jarri dezakegun botere bat. Bai? Eta botere hori erratikan jartzen maiuskulaz, oza ez da indarkeri bat zapaltzaia bestearen gainetik, baizikan botere bat bestearena eta nerea zainduko una. Ze modu hortara gustoz egiteko eta ez, bueno, bestela zigortu ingo nolako, bestela errudun sentiaraziko nolako, bestela, ez, arro barrutik irtetzen zaitelako, edo besteare kontutan hartu nahi ditelako, barruko motivazio batetikan, egingo dalako, bai, nerea eta bestearena kontutan hartzen baldin badeu. Bai? Eta orduan, hau da, pixko bat ikusi dezakeguna, nola egin dezakegun bi hauek kontutan hartuta, ezta? Eta ontarako, da, Marshallek esaten digun konexio hori, ezta? Lehen esaten digun, lortu nahi deguna, baino lehenago, goazen lehenabizi konexioa lantzea. Eta konexioa, ba, benetan, ez digute asko erakutsi lantzen, eta nik uste zentzua daukala bi arrazoi potenteengatik. Bat, konexioa daukagunean, eta badakit denok dauzkagu erlazioak edo momentuak konexio hori bizitzen deguna. Roio hori eta nik hitz egiten dut eta besteak entzuten dit eta hor sortzen den espazio eta momentu hori diruakin ere aldatuko ez genukeena. Bai? Hor sentitzen dugun betetasun hori, hor da hon satisfazio hori, ba, zenbat eta gehiago entrenatzen nahi zen, konexioaren bidean, bueno, bardun eta momentu gehiago, erlazio gehiago, edo aukera gehiago izango ditut sentsazio hau bizitzeko. Eta hau, ustez bizitzarako denok nahi dugun zerbait dela, ezta? Bale, orduan, arrazoitako bat, ahalik eta momentu edo erlazio edo aukera gehien izateko, betetasun eta sentzazio hau eukitzeko. Baina bigarrena, hemen ikusi dugu, eraginkortasun irizpide batetik, efikazia, efektibitate aldetikan. Esan dugu, askoz ere aukera gutxio dauzkagula, nik besteari emateko, mehatxuaren bidez, zigorrarekin, manipulazioekin, txantajeakin, modu hortara ez detela emango zorrex. Inkluso batzutan ematea petzatzen du, baina basta horrela eskatzea, jazti jotela emango. Orduan, nik ez baldin badet gustora ematen eta errex ematen horrela eskatuta, nik ere horrela eskatzen baldin badiot, indarra galtzen nahi naiz, benetan niretzeko importanti den gauzak lortzeko. Beraz, eraginkortasun irizpide bateatikan ere, interesatzen zaigu konexio hori, lotura hori lantzea. Edo entrenatzea hortan, nik uste entrenamentu bat hau. Bale, orduan, galdera hau da, edo zein gatazka, momentu, zailtasun bat baldin badaukau. Eta hau esango dizuet izan daitekeela norbera bere buruarekin edo inguruko pertsonekin. Ez bakarrikan besteekin erlazionatutako harremanetarako. Norberarekin ere berdin egin dezakegu. Baina galdera da, zein da nire intentzioa? Nire intentzioa da bestea konbentzitzea? Hanei arrazoi ematea? Oso importantea dela? Nik momentu honetan eskaudiotena ematea nahi? Hortaz konbentzitu nahi dut, hori lortu nahi dut? Edo nire intentzioa da lotura hori, konexio hori, jakitea, zuri zer pasatzen zaizu, zeatik esan dezu hau eman,
Neize pasatzen zaizuka ostiazunean ematen? Hori ulertzea, nu jartzen dut fokoa, lortu nahi eten hortan edo konexioan. Bai? Eta konexioan baldin gaude, ze amen, konbentzitu nahi izate hontan, seguru bai edo bai, irtengo zaizkigu leheno jarri duguna listan. Aginduak, sermoiak, bronkak, mehatxuak, txantajeak. Hau da, bide hortan irtengo dezaiguna. Konexioaren bidean jarri nahi baldin badugu, goazen ikustea nola egiten den hau. Zer jarri behar den bidean konexio hori eukitzeko. Eta hau, laur bilduz, izango da gaurko itzaldiko eskema. Alde batetikan, bueno, ikusten baldin badet, oso agresibida handiakin edo aizaitela norbait hitz egiten edo pertsona bat berandu etorri dela jarri dugun zitara, eta ni pentsatzen baldin badet, ez daukala bat errespetu ikan, noa ikustea ni nola sentitu naizen egoera hortan, ze behar deten, eta hori adierazten. Eta aldi berian, besteai, ze pasatzen zaio, nola sentitzen dan, ni esaten nahi naizen denekin, edo eskatzen nahi naizen denekin, edo berandu etorri baldin bada, edo haserre baldin bada, horrela agresibo hitz egiteko, ze nola sentitzen nahi dan, ze behar duen, hori ere ulertu, rekonozitu, eta hortikan, berea eta nerea, kontutan hartuko duen, irten bide, soluzio, edo bide bat eraikitzea elkarrekin. Bai? Hau da, esan dizuten bezala labur bilduz, izango daun helburua gaurko hitzaldirako jakinda. Benetan hontan entrenatu nahi baldin badeu gaurko hitzaldiakin, ordu terdi, bi orduko hitzaldi batekin, ez dehala barneratzen historia hau. Esan dizuten bezala ez da metodo bat, ez da, orduan nola ikin baldin badetan, esaten badetan, nola ikin badetan, ez dakiz dengo. Ez da hori, baina gaur niretzako nik hemen jartzen duten espektatiba da azaltzea modelo hau zuentzako zentzua baldin badoka, gero ikusi izakegu edo komentatu dezakegu ze modutara hau jungaitezken barneratzen, ze ez dakit zuek, pentsatzet oso urruti etzeatela ibiliko, nahiko zailtasun dauzkau, nire sentimentuak zein dian identifikatzen, bestearenak rekonozitzen, nize behar deten, eta honek bai behar du entrenamentu hortan, nola baiteko lanketa bat, ezta? Baina horretikan gaurrokoa nik asalduko izue pixka bat zein dan bidea, eta benetan zentzu baldin bauka, nondik ahuntzaitezketen entrenamentu hau jarraitzen. Bai, galderan bat zenukan? Bai, sentimentuak eta beharrak, oain ikusiko dugu, ezta? Nire sentimentuak adieraztea eta nire beharrak azaltzea, eta baita ere bestearenak, behaztea nola sentitzen da, eta ze behar du. Bai? Eta hortikan, eraikiko dugu berea eta nerea. Bai? Bale. Orduan, prozesua gaur ez nahi zazko geldituko esplikatzen, prozesua bai adierazteko eta bai entzuteko, asalduko dugu, baina bai nahi dut nolabaiteko pintzeladak asaltzea, prozesua ulertzeko ze txip aldaketa eskatzen digun, ze paradigma aldaketa eskatzen digun, bai? Hiru paradigma, hiru kontu azalduko ditut, eta gero egoera praktiko batzutan ikusiko dugu nola izango zen leheno ikusi dugun eskema hau. Lehendabiziko paradigma ezagutzen duguna eta funtzionatzen duguna oin arte, da, zehose gustokoa ez baldin badaukat, asarratzen duguna edo triste jartzen duguna, gustatzen zaidan zerbaiten aurrean, pentsatzen dut ni horrela egoteko arrazoia dela, zuk zerbait egin edo esan diazulako. Hau da, ni haserratu naiz, ze zazpietan gelditu ginen da zazpiterritan etorri zea. Zu zazpietan etorri bertzen dut, zazpiterritan etorri zea. Horretik anau azarre. Edo,
ni haserratzen naiz, ze, klaro, etxailatzen naiz, eta ikusten dut, dan hankaz gogora dola, eta zuk ez dezula bete esan dezuna, zela zuk arduratuko zinela, ontzia garbitzen, hau egiten, eta ez egiten, eta ez dezu ezer egin, zuk. Jaso bazen duen, egin bazen duen, ni ez nintzen haserratuko. Bai, ikusten dugu bestea dela ni horrela sentiarazten nauena. Nik harreman sexualak eukina ditut, lehen osan dugu bezala, eta zuzea ez ezaten dezuna. Zuzea ez ezaten dezuna nekauta zaudela, ez dakazula goik. Egoera guztietan jartzen dugu, zuzea errudun. Oia, zuk daukazu boterea gaina ni horrela jartzeko. Bai? Orduan, klar, ezaten nahi gena, zuzenean jartzen duguna martxan da zu hizkuntza. Zu hizkuntza, dela, zuk ez dezu ondoin, zuk hori etzen duen behar, eta hori aldatzeko ez dakat beste tresnaikan, ba, txantajean, manipulazioan, bronkan, sermoian, egitea baino. Hori da, ikasi edena. Bai? Bale? Errudun, hizkuntza hau guazen ikustapenetan horrela aldan. Imaginatu, berandu gelditu zeatela zazpietan eta zazpiteretan entorri dela. Baina, bueno, ba, momentu hortan, poltzean zeneukaten novela bat, eta eguzki egiten zuen, jarri zeate eguzkitan, eta novela hori irakurtzen hon zeate. Ez paseiz komunen aniton, gustora, ah, zeharki. Zenun, bai, ze ondo torri zaten gaur behan dut horri dela, hartu etela denbora bat denetzako, eta beharki pasetela, eta eguzkitan egoteko aukera egitela. Eta, bueno, ikusten dezue oso dezberdin erreakzionatzen dezuela, ordu baten gelizuete, gauzak utzitzu zein gabe, zaiz haudete, berandu etorri da, edo, aprobetxau izan dezuela beste zerbait egiteko. Eta besteak egin duena berdin-berdina da. Ordu erdi berandu etorri dela. Baina zuek, desberdin erantzun dezue. Edo etxea, zematetan, zartu zeate, etxea, moretzu zaudete, pasientzikin zaudete, energiakin zaudete, hankaz gora dao, baina, bueno, bat zen, eta zer repasatzen. Tan kanbio, beste egun baten, zartu zeate etxea, eta azte zate, hau pozitza bat inda da, ez da zuzerreko zikita, porketara blablabla. Bai? Oda, egoera berdina da, besteak eginduena berdin-berdina da. Baina neri asarratzen nauena, neri triste jartzen nauena, neri ez da berdina. Beraz ezin dugu, kuestiona hau dezakegu, benetan ala da, bestea da, ni horrela sentiarazten nauena, arrazoia bestea da, besteak esan didana, besteak eginduena, edo nire egoeraren arabera, nire beharren arabera, ni asarratzen naiz, lasai nago, gustura nago, guzi nago. Bai? Bale. Orduan, errudun hizkuntza honetan, bat, kuestionatzen dugu bestea esan duena eta egin duena, ez dela ni horrela jartzen nagoena. Eta bi, zenbat eta energia gehiago jartzen dugu, nik lortu nahi dedan hori lortzeko modu hauetara, ba, oraindik eta urrutia honago lortu nahi deten hortatik, zeatik besteak ihes egingo duelako edo erasoan jarriko delako. Hau da, nizartzen bali eman naiz, ez gau, txarri bat inda, txarrik toki bat emateo, borka ez tezu ez zerra jasotzen, ze bat aliz ezan behar dut. Modu honetan, besteak, edo ihes egiten du, edo atakatzen du. Bazuk abitun dola dakazuko hartua, bazen bat aliz ezan behar dizut, eta jartzen da, atakean edo defendatzen edo, bai, bat atzo jaso nuen, eta, bai, baina etzan atzoko arazua ingoa da, eta dea desbiatzen gira. Bai? Bale, orduan, hori da ezagutzen dugun paradigma, ez da? Zuzea, ni horrela sentierazten hauena. Eta hemen, paradigma aldaketa, edo txip aldaketa, datorra mendikan. Nik, nire jokaerak, adibidez, zaburu nuen menafarruan garrasi egiten dezuela. Ez da? Edo ez? Bai. Garrasi egiten dugu, eta esan dezakegu, nerea, hementik aurre ezin garrasi gehiago, pazientzik gehiago iberdezu, eta ez, garrasi ez. Bueno, nere burua informazioa emateatik kan, nahi ez di funtzionatzen.
goazen ikustea garrasi hori, jokaera hau aldatu nahi baldin badet, zerk eragiten du, zenik erresarena intzaitena oin arte, garrasi inde, zuk ez dezulako kaso ikiten, eta horretik garrasi inberdet. Bai? Bale. Ba, paradigma berri honekin esaten dugu, bale, garrasi egiten dut, horrela jokatzen dut, ze ni oso asarre sentitzen naiz, edo zuta nao, edo nero netik ateata nao, ze behar batzuk kontutan hartu gabe daude. Eta nik momentu honetan behar dut kontuan hartu izatea, behar dut apoioa, laguntza, behar dut zer. Hau da, ni garrasi egitea jokaera hau egiteako, ez da besteak egin duen zerbait, baizikan nik zerbait behar detela. Dala, apoioa, laguntza, kontuan hartu izatea, txea politiek ustea, zer, zer jartzen hau horla. Bai? Eta berdin, besteak, sofan eserita, partidua ikusten edo telenovela bat ikusten, baldin badago, ze behar du? Ba, behar bada, deskantsua behar dula, behak eraskatasuna behar dula, aukeratzeko gauzak noiz egin, edo nola egin, edo, bai, ikustea, ze behar asetzen nahi dan, jokaera horrekin, zen nik jartzen bera, bai, barkezu, gaina, ikusi nola da honetxe, eta zu gaina, oin, telebizta ikusten. Bale, ze behar asetzen nahi da, niri gustatzen zaidan jokaera honekin. Eta ni berdin, nik ere nire jokaerak zerk eragiten ditu, bai? Zentzuzkoa da, jokaera hau aldatu nahi baldin badet, behar hauek eragiten baldin badute, jokaera hauek behar hauekin ikustea. Ze bestela zuzenean goaz, aldatu nahi izatea. Aur batek bestea jotzen du, ez da jotzen, ja. Ez da jotzen, aldatu nahi deu jokaera, baina goazen ikustea zerk eragiten dion joaraztea. Ze behar asetzen nahi dan jotzearekin. Bai? Ze sentimentuak dira, mezulari batzuk, gure beharrak asetuta edo asetu gabe dauden abisatzen digutenak. Bai? Ta mezulari funtzioa akate sentimentu horiek. Ez da besteak nei horrela jarri nahuela, hola jartzeko. Ez. Mezu badakate eta mezu hori da abisatzeko. Pozik naho, alain naho, kontentan naho, itxaropentsu naho. Behar batzuk asetutza dazkatelako izango da. Aldiz, nire sentimentuak, desatxegina baldin badia, tristea, zerre impotente, frustrauta, esan nahi dit, beharren bat ez dakatela asetuta. Eta mezu hori ematen die, eta gaina, eske sentimentu obedia kotxeko salpikaderoa bezala. Bado autore bat Thomas Dassenburg komunikazioz bortitzen baita ere zertifikatua dana, eta adibide hau esplikatzen du oso modu ilustrean, ez? Esaten digu, sentimentuak, ni haserre nahonean edo triste nahonean, da kotxeko salpikaderoan abisua ematen diten bezala gasolina falta dela, edo olio aldatu behar detela, edo ura falta zaiola. Ze ondo gure autoak argi horiek piste zaizkiola berdunean, ez? Salpikaderoak ez bazun ondo funtzionauko, kotxe jongo bineak edana konfiatuta eta bidertzean utziko liguke edo zin momentutan. Beraz, funtzio importantea du argi hori pizteak, guri abisatzeko, eps, nerea, kontuz, gasolina falta zaizu, eta behar hori bete jozu kotxeai behar den lekuan, eta behar den gasolinakin. Bai? Abistu hori ematen digun bezala, eta ez gea aserretzen argia piztu dalako, argia salpikaderoakin, ez da erruduna salpikaderoa piztu indala, baizik juten gea bere, arrazoira, arrazoia zein da, gasolina falta zaiola, guazen botatzea gasolina. Ba, gizakiak berdin, gizakiak ere, argi gorria pizte zaizkigu, aserre gaudenean, triste gaudenean, frustrauta gaudenean, pozi gaudenean, eta besteai pelota bota ordez, besteai errua bota ordez, nahi argia pizte zaidalako, guazen ikuste argi hori zerk piztu dun. Eta argi horiek pizten dira beharrak bete gabe daudenean, edo beteta dudenean, sentimentu atxeginekin, bai? Bale, orduan, paradigma ontan, aldaketa ontan, besteari arrazoia jarri ordez nire sentimentuena, lehendabiziko ikasgaioa paradigma honekin izangoa nitaz hitz egitea, bestea pake-pakean utzita.
Badao, ez gauratzen nun irakurri nuen, baina emakume bat aizitzaiona bere senarrai, bikotea izaten. Ezke lana besteik ezte zuiten, lana eta lana eta ez dakazu peste zerre buruat. Eta den bagustina aizitzaion horrekin. Eta aizitzaion ezaten bestea zuzean, ei, azarrarazten naha, porque ezke ez dakazu besteik, lana eta lana eta lana. Orduan, gizon honek erabakizun, bueno, bostira larratzaleak jai hartuko itxut, eta lan gutxi joingoet. Bueno, hartu zuen bostira larratzaleak jai, baina apuntau zen palako kampionato baten. Bat, emakume hau etzaena eskatzen nahi benetan behartzuena. Baina bi, ezkea izan besteatik hitz egiten ez beragatik. Berak ze behartzuen emakume honek. Atentzioa, maiazu, zurekin haitut, konpartitzea aktibitate batzuk, laguntza, maiazu, kupozatxezu meakin bitartean, ez dakiz egiten bitartean, zurekin konexioa behar dut. Baina ez, haizan ezaten, zuk lan gehiago egitezu, zuk, estezu beste zerre buruan, zuk. Bueno, bat, zu, utzi, eta nitaz hitz egiten aztea, bera, zuk, lanean, horren beste ordu pasatzen dezunean, ni horrela sentitzen naiz, eta nik hau behar dut, zuk posibile zu oina honei ematea, baina nitaz hitz egiten, ez, zurean gelditzen. Bai? Bale. Eta hau da orduan zintxotasunez adiraztea, lehen osan deguna gure harremanean ere, ba, desiatzen dugu zerbait, ezta? Batzutan pentsatzen dugu zintzoak, da, zintzero, ni oso zintzeroa naiz, eta gauzak esatzen dut, pli-pla-pla-pla, pentsatzen bezala. Ja! Zintzeroa da, ezatea, zu egoista bazea, kabri galantazea, eta mekedo masantxake bantxa? Hori da, guk nahi dugu zintzeridadea, bakar-bakarrik buruan pentsatzen detena adierazita? Edo benetan esaten dagoenean zintzotasuna, zintzeridadea, egiaz, hitz egiten nahi ganean, da nire ni pertsona bezala integro adieraztea. Pentsatzen detenakin, sentitzen detenakin, nire behar detenakin, eta horre guztiakin adierazten naiz, eta orduan nahi naiz izaten, benetan niretzako egi hor, egi edo zintzotasunan hortan, ez? Bale, lehenengo paradigma orduan, hortik dihoa. Bigarren paradigma. Bigarren paradigma da, nik lortu nahi dedan hori, lortzeko, modu asko daudela, eta ez bakar bat. Eta arazoa eta konfliktoa gatazka sortzen zaigu, pentsatzen detenean, klaro, nik apoioa behar dut, eta ordu nire bikoteak lagundu behar dit. Klaro, bre, nire bikoteak ez badin bai laguntzen ez badin apoiatzen, nire bikotea izan behar du apoioa behar ditena. Eta ordu arazoa daukat, ikusten detenean, nire beharrak asetzeko modu bakar bat dela imaginatzen naizenean. Edo nik entzuna izatea behar dut, eta nire amak entzun behar dit. Hombre, ama da, amak ez bait entzuten. Eta hemen, sartzen geha, enun kalde joan zintzalidaz. Eta jartze, juguten geha, paretai buruakin jotzen. Ze besteak behar bada ezin du, edo ez du nahi, edo bere resistentziak ditu, eta ni gelditzen naiz opzio bakar batekin. Ematen bait, la mujer más feliz del mundo. Ez bait ematen, orduan, zenbat aukera daudela pentsatzen zue. Zenbat aukera daude besteak emateko, besteak ikusten baldin badu nire ongizateraren arduradun bakarra bera dela. Bera ze karga eta ze pixu jartzen nahi gean, ezaten baldin badi jo, ni zorion txu izateko edo ni ondo eroteko, zuk lagundu behar diazu, zuk entzun behar diazu, zuk apoiau behar diazu, zuk ulertu behar diazu, zuk maitatu behar diazu. Eta bera bakarri da eman diezake dena. Edo, ze aukera ditu, lehen ozan bezala, exigentzitik edo derrigortasunetik, iristen baldin mazaio nik behar deten hori. Aukera oso gutxi, dauzkau. Edo besteai lagatzen dit jau kontraespaia elapere. Orduan, bigarren paradigma honen aldaketa, edo proposamena, da gure beharrak asetzeko mila modu daudela. Bat badao idealena eta guztokoena eta gehien nahi detena, bai noski, nire bikoteak laguntzea, ni nahi den nire amak entzutea, nire semeak ulertzea edo, bai, bat da idealena. Baina, guazen irikitzea eta ikustea, bueno, ezin badu, ez badu nahi,
zerbait baldin badago, baditutela beste aukera, orduan ez nao bakarrikan, ematen bait bai, baina bezala, ezin dut. Bai? Mila modu daudela, asetzeko, esan nahi du, badibidez, ba, klaro, nik deskantsua berbaldin badet, imaginatzen naiz, 8 orduko loa nahi detela. Claro, aurra, 4 aldiz esnatzen baldin bada gauean, nun da on ere deskantzua? Orduan, pentsatzen dut, ez, orduan ere umiak 8 ordu loin behar ditu, bestera nik ezin de deskantzau. Bueno, modu idealena edo gustokoena da, nire aurrak 8 ordu loin da, tartu nik ere. Oain, nire aurrak 8 ordu iteko gaitasunaz baldin badauka, nik nola ziurtatzen dut nire deskantzua, ikusten baldin badau, mila modu daudela. Beste 1989 gelditzen zaizkit? Behar bada siesta egin dezaket, behar bada laguntza askatzen dut, eta goizian esnatzen danean ordu betetxo bat ematen duen norbaitek eta nik beste ordu bete jarraitzen delotan, egunean beste aktibitate batzuk egiten ditut, naiz eta lo egin niri pila kargatzen dizkitenak, aize hartzen detena, kargatzen naizen da, gaua hobeto aurre egiteko, da, ze beste modutara lortu dezaken nik hori, nire ideal hori ez baldin magokat. Nik apoioa eta laguntza behar baldin maet, eta nire bikoteak, por lo que sea, ezin baldin madu, ez badu nahi, edo beste lehentasun batzuk baldin mauzka, ni zein behar dut, apoio horrekin eta laguntza horrekin. Salduta gelitzen naiz, edo jorratu itzazket beste bide batzuk laguntza eta apoio hori eukitzeko. Horrek ez du esan nahi, esaten dugunean, ezin baldin madu lagundu, ezin baldin madu apoiatu, utzi behar diot eta jaztatani beste bideatet bilatu behar dut. Bueno, ikusiko deu, ze gertatzen zaion besteari ezin eman alizateko, oez nahi izateko, ze hortikan ere bide bat daukau jorratzeko. Ez du zan nahi ja, astu behar dugun horrekin. Baina oso dezberdin jorratuko deu besteari gertatzen zaiona, nik beste abaniko batzuk ere baldin badauzkat. Bai? Horretik, bigarren ikasgaia izango da, nire beharrak asetuta egoteko arduradun bakarra ni naiz. Responsabilitate hori nire gain dago. Ez dauka besteak. Eta nik mugitu behar dut behar horiek asetzeko. Eta hau, oso desberdin ingoet, konfiatzen ba naiz ugaritasunean. Abundantzia da hola. Oso desberdin joango naiz besteari eskatzera edo besteari ikustea ze gertatzen zaion, ezin baldin badu eman. Konfiantza baldin badaukat abundantzi hortan edo ugaritasun hortan. Eta besteak, ba, bueno, ezin baldin badu, ba, besteate batzuk ere baditutela. Bai? Eta hirugarrena. Hirugarren ikasgaia. Litzateke bestea ulertzen dudanean. Eta nire nik nahi deten irtenbide edo soluzio hortan, bestearena ere kontutan hartzen deten momentuan, bestea irekita dago, nerea ere kontemplatzea eta neri ere ematea. Hau da, nik apoioa eta laguntza behar baldin badet, eta liberean, irekita baldin badet, ikustea, bueno, ez turiz, gertatzen zaizu ba, ezin alizateko. Zuk rekonozimentu behar dezula, balorazio behar dezula, egiten dituzuen gauzekin, eta igual hain ezela hemen kaina sartzen, emate ez dezunakin. Rekonozimenturi eta balorazio behar dezu, eta hor du, kontutan hartukoet, nire irtenbideetan ere balorakoetela, ikusikoetela, zer dan aportatzen dezuna, zer dan egiten dezuna. Ulertzen eta empatia horrekin, ba behar bada, erresago daukagula, zurea eta nerea uztartzen. Bai? Ze besteak, ikusten baldin badu, eta hau berdin zait, aurra, heldua, lankidea, nagusia, nire irtenbideetan, nirea bakarrikan kontemplatzen detela, eta bestea ez detela ulertzen eta ez detela kontutan hartzen, bestea gertatzen zaiona, ezin da ireki horren beste. Irekiko da, ikusten duenean, bai, honi inporta zaio nirea ere. Orduan, nire ireki alen eta itxeke. Bai? Orduan, hemengo klabea, litzateke, empatiaz, entzutea besteari gertatzen zaiona, edo asaltzen diguna. Bai? Orduan, hiru paradigma hauek dauzkagu eta orain sartzen gea ja prozesu konkretuan ikusten nola dan, ezta? Baina hiru paradigma hauek laburbilduz
dia, bat, nita zitze egiten hastea, bestea pakean utzita, zintzotasunez adirastea, nahi gertatzen zaitena, bai? Bigarrena, nire beharrak asetzeko arduraduna ni naiz, eta mila modu daude. Eta bueno, ideal hori lortu nahi baldin badet ere, ideal hori lortzeko askoz ere aukera gehiago ditut, besteana ere kontutan hartzen baldin badet, eta beraz ulertzen baldin badet empatiaz besteei gertatzen zaiona. Bai, onaino dana guateagoaz, edo galtzen geha... Bale. Orduan hau nola egiten deu. Nola egiten deu ja konkretukitanik, esan dizuten bezala ziren, komunikazio ezbortitzak eman dit bide, kaminu edo karril konkretu bat, ba oin arte, ba nik nire ikasketekin, ba jaso ez deteena, nire psikopedagogian pasa dituten ikas edo asignatura desberdinetan, ba ez nekin, empatia askotan hitz egiten genuen, baina eta hori nola ikia. Ba, zer da, ah, bai, ulertze izut, bai, beste zapatetan zartu, ja, bai, da hori nola ikia. Edo adieraztea zintzotasunez, ja, ba, nik ikasi ditena da, esatea, ba, alpergalanta zaiala, hori da, petzatzen dena esatzea. Orduan, komunikazio ezbortitzak eman diten bidea oso konkretua delako, apoiatzen nahi zor eta ikusten dugu oain hau ba, konexioaren bide hortan nola adierazi eta nola entzun, ezta? Eta hemen, lau etapa edo lau fase dauzkagu bai adierazteko eta bai entzuteko ere, besteai gertatzen, nahi gertatzen zaitena eta besteai gertatzen zaiona. Eta hauek dira, behaketa bat egitea, hau da, deskribatzea, ze gertatzen nahi da, baina deskribatzea ba, gauza konkretuekin, bai? Ez nik uste detenakin eta nire interpretazioekin, ez. Gertatzen nahi dana, deskribatzea gauzak dian bezala. Bigarrena, nire sentimentuak adieraztea, ni nola sentitzen naiz, hemen gertatzen nahi dan honekin, esan diazun honekin, ni zea behar dut, eta eskaera bat planteatzea, nire behar horiek asetuko dituna. Ze batzutan nahi eskatzen, ez dakana zer ikusika, ni behar detenekin. Eta horretik, jarraitzen dugu berrezea, arazo berdinekin. Bai? Ordan, pausu konkretu hau etxe dira. Demagun, guazen ikustea, pausu hauek, lau pausu hauek, egoera konkretu batean eta pausu oska, ez da? Lehendabiziko pausu hau, ez da? Behaketakin. Leheno jarri dugun adibidez. Gelditzen geha lagunen batekin, pertsona batekin, lankide batekin, zazpiretan eta zazpiterritan etortzen da. Klaro, orduan, nire behaketa izan, ezke behan dut ortzen zea, ezke gaina beti zurekin beti igual da, ezke ez tezu errespetatzen, bai? Bale, ni egoera hortan, nire pentsamentuak, nire interpretazioak, nire balorazioak utziko ditut alde batean, ez du esan nahi borratu behar dituten ikan, baizik, utziko ditut alde batean, eta guazen ikustea hori zerta zeina da hon. Bai? Eta hor dut, behaketako lehendabiziko pausua da ikustea benetan zer dan gertatu dana. Bera, atzo galditu ginen zazpiretan, eta zazpiter ditia. Zazpiteretan azaldu zea. Hori da, gertatu dana. Bai? Importantea da, egoera konkretu baten gelditzea. Ze batzutan, juten geha, eskek behin etzea tortzen puntual, porque... Bale, zerbait ezbloke horrei bali madeu, guazen zentratzea, egun, ontan, ze pasau da. Baira, zazpitan gelditu geha, zazpiteretan etorri zea. Bai? Bigarren pausua izango zen, bale, ni nola sentitzen naiz? Egoera honekin, kusita, zazpitan gelditu eta zazpiteretan etorri geha, etorri zeala. Bani, sutan? Sutan nao? Molestauta, eta urduri. Bai? Orduan, jartzen dugu, egoera hortan, nehi pizte zaizkiten emozio edo sentsazioak. Bale, baina ez gehamen gelitzen, zemezan dugu, hamen errudun sentiarazteko perfektua dela. Bai, izatea, zazpitak gelitu geha, eta zazpitertan torri zea. Eta horretik, ni nahu asarre, zutan, eta urduri, eta esan dugu ez da behak, besteak egin duena. Baizik jartzen dugu,
Bai, nago zutan, nago urduri, eta molestauta, zeni behar detena da, jarri deun neordua respetatzea. Behar detena da, nire denbora baloratzea, ze utzi dut gauzak egin gabe, eta hemen denbora ordu erdi pasadet ez errein gabe. Nire denbora baloratzea importantea da. Eta gustako zitzaitena da, pasatzen gea, behar hauek, oin, gustako zitzaitena da, jarretako ordua errespetatzea, ez da, bale, ordu, ze eskatzen dugu, eskaera konkretu batea pasatzen gea. Posible da, zuetzako, biharko gelditu gean orduan, ordu hortan etortzea, eo, posible da, zuretzako, ezin bali mazu etorri, mezu bat bialtzea, lehenago, nik jakiteko, eta horren araberan baita ere, banen erneurriek hartzeko. Behar bat, non, niretzako, nire denboraren balorea edo balioa esan detena, baloratzen adetena, asetuko duena, eta denbora, eta jarri deun ordua, errespetatuko duena. Bai, eskaera konkretua. Beste adibide batekin berdin egin dezakegu, ez? Emagun, beste adibide eta deguna, ba, etxea iristen naiz, eta dago gosaritako gauza guztiak oraindikan mahai gainean, erabili dien trasteak lekuz kanpo, gelditu da bikotea ba, erropak esikoziko zitula, eta oraindikan labadoran daude. Behaketa. Behaketa. Posible da, kuriosidea, joe, ezke bain ez duzu errerriten, dana esan inbertzaizu, hasi gaitezke modu hortara, eta hori hartuko deu, ze horrek informazio importante dauka, ez deu esango hori gaizki dao eta ez deu inber eta ez deu pentsau berorla, ez? Baina baki hori jartzen baldin badegu, zer? Aukera gutxio dauzkagula benetan gu nahi deun hori lortzeko, eta harremanean distantzi bat sortuko dela, edo minera ikiko deula, edo komplikauko deula. Beraz, hori, dana esan inbertzaizu, oste zuz erraiten, egoizta batzea, hori dana jartzen deu, aparteko espazio baten, eta hortikan goazen bide hau egitea, lehen egin degun bide hau egitea. Zein da gertatu, zer da gertatu dana? Zein da behaketa? Jaso gabe daude. Zer dago jaso gabe? Katilua, mahai gainean dago. Labadoran erropak daude. Eta erabiletako gauzak lekuz kanpo edo bere lekutik kanpo daude. Vale? Bigarrena, nola sentitzen naiz horrekin? Aserre? Mala hostian? Triste, nazkatuta, eta nekatuta. Zer behar dut? Laguntza behar dut, apoioa behar dut. Goio? Lasaitasuna. Lasaitasuna azuk esan amendik aldan, eh? Hau da, zure energiak preserbau nahi dituzula. Hortikan? Baita ere, lasaitasuna, energiak preserbatzea, zebestela, klaro, edo ardurak banatzea, eta dana ez nire gain hartzea, etxea politiek uztea, ordena, bueno, kolaborazioa. Zain dike, bilok proiektu berean goazela. Ze, klaro, badirudik, de este carro tiro jo. Bai, bion arteko gauza badala, eta, bale? Eta ze eskatzen dut? Gauza konkretu bat eskatzen dut, nik apoia eta laguntza berbali maet, posible duzu, kompromiso hartzea goizean, gozaltzen duzunean, erabiltzen duzuna arraskaran jartzea, edo garbitzea, edo esaten duzunean zuk egingo duzula erropak esikitzea, ba, halako, ez egotea ez dakitzen bat orduan labadora, mizikan bukatzen duenean esikitzea, edo posible dezu, edo oin utzi ezakezu egiten izena, eta hau jaso ezakezu. Zerbait galdetu nahi zu?
baina horretarako egoera prestatu behar duzu. Bikotearekin hitz egiteko eta egokiera prestatu bestela. Euskal Horna da. Bai. Importantea da esaten nahi zeana. Eta horretikan batzutan... Zina iritsi eta hola, ezin dezakezu nahi dezuna eta prestatu dezuna. Hemen izaizuna. Importantea da, hemen aigea esaten zerk laguntzen digun erlazioak zaintzen eta benetan efikazia edo efektibitate aldetikan ere behitzen, ezta? Aldi berean, claro, ba, momentu batzutan egongo da ba ez nahola kontzientzia hartzeko, nola sentitzen naiz behar dut eta diraziko jot eta beste momentua prestatu behar dugula, ba bai, ba batzutan igual aguantatzen baldin ba naiz etika noin nahosutan eta orain jarrikoetena badakit izango dela txerreki jabestien atzetikan, ba gelditzea baldin maukat, hobeto. Eta ez baldin maukat, ba jarriko dut, jakinik horrek, bueno, ba ondoriak harriko dula. Eta gero ere, retomau dezake dela baita ere. Bai? Hau deztu esan nahi oin, egoera guztietan, jungo nahi zenikan horrela, eta adiraziko nahi zenikan horrela, guztia gizuek, nahi bintzat ez. Baina, bueno, ba, batzutan ertetzen diten bezala, erten da ere, badakit gero retomatu ezake dela, eta zen egoizu bera, lehen horrela eta horra, hau esan dut, horrela sentitu nahi, zenik behar hau behar nuen, retomau dezakegula, histori hori pasata gero ere. Eta beste batzutan, ba, badakit gertatuko dela, ze badakit bihar goizean berriro gauza berdina gertatuko dela. Hori da, azken ikuste, egoerak errepikatzen direnean, claro. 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 Baina nola bakiten berriro errepikatuko dela, gelditzen baldin banaiz, ariketa hau egitera, eta momentu egokia bilatzen detenean, bera, oin nao, lasai, kalman, bestea ere dago, tranquil, orain aterako dut hau. Ja, baina nahiz, eta atera askotan gero ez dira, ez? Ez baldin badia, betetzen, ezke itxoin, beste parte bat falta zaigu, eh? Zalendabizi egin dugu adieraztean, ez gertatzen zaidan. Baina, adierazteak eta eskatzeak ez da berdin exigitzea. Gauza bada eskatzea, eta beste bada exigitzea. Guk eskaera egin dugunean, posible dezu egiten nahi zen utzi eta hoja sortzea? Edo posible dezu bihar jarri dugun zitan zazpietako listea? Nik eskatu egiten dut, baina ez du ezan nahi egin in behar duenikan. Hombre, hain politia ezkauta gero, nola ez du baino? Jarri nahi zela hor, eh? Adirazi diotela barro baino, baina kontomi zer, eskes adirazi diot hor, behira, hau iten ez duenean, nola sentitzen nahi zau behar dut, posibilitatea zuetako, hain sexi adirazita gero, nola esango ipa ez ez? Babai! Babai, ez ez ezan dezake? Orduan, eta hau ez da, lehen esan dizutena, metodo magiko bat horrela hitz egiteatik eta horrela eskatzeatik besteak egin inberdu ditenikan edo man inberdu ditenikan. Ez, eta eskerrak, ez geha makinak, ez geha horrela funtzionatzekoak. Orduan, nola desberdin duzaket eskaeran nagoen benetan edo exigentzian nagoen? Ba, bi puntu ikusiko dugu, bat, eskatzen baldin badet, eta besteak ezetz ezaten baldin badit, behiratu ea ze pasatzen zaizuen. Haserretzen bazeate, exigentzian zaudete. Haserretu ez, baino, bale, turrikoa buelta, bale. Exigentzian nago. Bai? Orduan, bat, irekita nago, baiezkoa eta ezezkoa entzutea, eta bi, ezezkoa baldin bada, irekitan hau entzutea besteari ze gertatzen zaion ezetz ezateko? Irekitan hau entzutea eta kontutan hartzea besteari gertatzen zaiona? Ala baldin bada, aurrea jarraitu ezakegu. Aurrea jarraitu ezakegu ikusten besteak nola sentitzen dut, eta ze behar du. Eta hau da, bigarren elementua, zenik horrela adirazteatikan besteak jarraitu ezake berdin. Eta bigarren elementua da, bale, nik nerea azaltzen dut eta hemen daukat, mai gainean, eta liberean empatia zentzungo dut, ze lehen osan dugu, erlazioa zaintzeko eta nik nahi detena lortzeko
besteak ziurreon behar du berea ere inporta zaitela, berea ere kontutan hartu nahi detela. Ez baldin bada hala, gustoz eman dezake? Gustoz eman dezake zuek, baldin bakizue besteak que solo quiere sacar adelante lo suyo? Ez, emango dezue gustoz? Ziurtatzen zete momentuan, bale, baina bestei inporta zaion eta kontutan hartu nahi du. Orduan bai. Orduan empatia entzutea, hau da, ikastea entzuten, bestearen hitz edo akzio edo jokaeren atzetik dauden mezuak edo dauden hitzak. Bai? Aprender a escuchar es, debajo de cada palabra hay otras palabras. Ez dianak entzuten. Irekitan hau ikustea esaten ditenean ze egoista zea. Hitz horren atzetik ze hitz dauden, zer esan nahi diten. Segurazko, esaten nahi balima egoista zehala, aizet dezaten, aizu, neri ere kontutan hartu zazu. Aizu, berdintasun bat nahi dut, ekidade bat nahi dut. Hori ikastea entzuten, eta ez galditzea, ni egoista, ni egoistia, betxu zeinek esaten? Gelitzen balima nahi hitz horrekin, jazta, asegurauta dago, festa. Bai? Eta kontua da, hitz edo jokaeren horren atzean, esan nahi diguna, irakurtzen ikastea. Hoi da niretzako empatia. Hor dago koizka. Errexena zaigu engantzatzea, hitz horrekin edo jokaera horrekin. Eta empatiak eskatzen du, beste betaurreko batzuk jartzea, begiratzeko, pertsona horren atzetikan esan nahi diguna, edo jokaren atzetik esan nahi diguna, zer den. Eta berdin, hemen ezen egin deguna analizatzeko eta behitzeko, neize pasatzen zaiten, asarra jartzen ezenean, tristena honean, berdina egin dugu, eh? Betaurreko batzuk jarri ditugu desberdinak nire barrura behiratzeko. Bai? Bale. Orduan, empatian, egingo gea artistak bihurtu itzultzaile lanetan. Itzultzaile lanak dira niretzako empatia esaten degunean. Porque beste bestean zapatetan zahartu eta horrelako espresio dauzkagu, baina hori zer da, bai ulertze izut esatea? Edo bestea sufritzen edat, ardu nire sufritzen jartzea? Hori ez da empatia. Empatia da ulertzea bestea zer bizitzen aidan. Eta bestea zer bizitzen aidan ulertzeko, ez gira engantzauta galitxuko, ezko horrekin, edo juizio horrekin, edo purrusta horrekin, edo era bortizkeri edo indarkerian adirazi duen horrekin. Hori ez dugu entzungo, horrekin ez gira galitxuko. Entzungo deuna izango da zerria idan baietz esaten. Bai, izan degunean, egoista nahizela esaten diatenean zerria idan baietz esaten. Hombre, berea ere kontutan hartzen nahi dula, berea ere beak ere, bueno, berdintasun bat eta ekidade bat nahi dula. Horri aida baietz esaten, esaten ditenean, ez dizu pamango. Egoista bat zeata. Bai? Bale. Itzultzaile lan honek besteak ulertzen dunean, behai gertatzen zaiona, hortik etorreko zaigu konexio edo lotura hori bestearekin. Eta ez bakarrik burutik burura komunikatzen geanean. Bale, orduan, hemen, lehen egin dugun bezala, gurearekin, guri izte gertatzen zaigun, adirazteako orduan, egin dugun bezala, pauso berberak dauzkagu entzuteako orduan. Bidetxo edo kaminu hau komunikazioz bortitzen Marshallek eman digunean, etapa hauek ditu baitare, empatiaz bestea ulertu nahi dugunean. Eta, bueno, bat emagun berandu gehan gelitu ordua jarri eta berandu etorri den honekin esaten baldin bai jau, haizu behira, zazpietan gelitu geha, zazpietertan asaldu zea, nisutan, urduri eta molesta eta nao, ze ordua errespetatzea netzeko importantea da, eta nire denboran, nire denbora baloratzea ere bai. Posible ez du, zazpietan bihar gelitu gehan zitan zazpietarako etortzea, eta bestela mezu bat bialtzea edo daitzea, berandu sato zela bisatzeko. Eta imaginau esatik gula, jazun ezka hortzatik gula jarri, ez da horremesteako?
Nola entzuten dugu oinori? Ze esan nahi digu itzoien atzetik? Tamen dauzkagun pausa hauekin zailako gea ikusten? Bai? Bueno, esaten diazunean, zuzneska, ez da jola jarri, ez da horren besteako. Hori da erantzun ditena, ez da? Hori da gertatu dana egoera hortan. Bale. Kozen imaginatzea nola sentitzen dan. Imaginatzen naiz, arretuta zaudela edo molestatzea izula. Ze zuk behar dezuna da malgutasuna? Edo behar dezuna da ulertzea? Ez dela zure intentzioa izan ba, berandu tortzea, edo zure arrazoiak izan dituzula, igual, berandu tortzeko. Eta gustauko litzaizuke, ba, ordu hortan etorritaren nik lasai hartzea, eta zureako jitzea, edo galdetzea, ze pasa zaizu, ba, hau esan ordez. Eta azkeneko galdera empatian, hori da, hau alda gertatzen zaizuna. Ze batzutan, claro, azten gehola entzuten, eta ni dauzkan nire pelikulak, eta orduan esate jot, ja, zuri gertatzen zaizuna da, ba, harrituta zaudela, eta behar dezuna da, ba, zuri ulertzea, eta papapapa. Eta beste egzatu, eta zu zer dakizu, nire ze pasatzen. Ez que radiografio bat egin diazu barrutik, nire entero gabe, o zer. Bai? Orduan hemen hipotesi egin nahi geha, itzultzaileen anetan probatzen. Eta berak esango digu ala dan edo ez, orduan, ahaztu gabe, galdetuko jau, hau da gertatzen zaizuna. Ez izateko, inposizio bat, berari gertatzen zaiona, baizikan. Kontuz, irekita eta berak txekeatzeko, berak komentatzeko, berak konfirmatzeko, ba bai, horixe da. Zuz, ba bai, batzutan despista biten naizela jartzet ordu bat, baina konturatzeako gainean dakat, eta jo ez, nu nahi, zuri ez den aitain, hori. Ah, bale. Ezke batzutan nahi zenteratzen, oza, petatzen dukakoetela, baina enroiatzen ez gauza batzutan, eta... bale, oza, esan nahi zea, behar bada igual laguntza eta apoia behar dezula, organizatzeak orduan, edo... Bai, bueno, eta igual hortikan hasi gaitezke, gero soluzioak zehatzen, ez eklar, nik nahi dut, nahi dut orduan, ere ordua, respetatzea, eta nire denbora, baloratzea. Eta berak, berriz, ulertzea ez duela intentzio txarrak inin, ez duela nahi fastidiatzeatik ganin, batzutan zailtasuna ditula eta rekonozitzen du, bai, ezken roiatzen naiz, ez dut ondo kalkulatzen denbora gauzatetan ari izenean, eta konturatzeko ordua gainean eukitzen dut. Eta laguntza eta apoia behar duela behar bada, bale? Beak laguntza eta apoia behar bali madu. Eta nik, errespetua denborarekin, eta nire denboran balorazioa, ba behar bada, ziren, bueno, eta ziritzen zaizu, zeit erritan, toke bat emate izut, gogorazteko, gelitxu gehala. Ezazue hartu hauek, soluzio hauek, egin behar dienikan, bakar-bakarrik hain nahiz ezaten, horretik gaine, indarra ez dut jarriko soluzioetan. Ze soluzioa gero norberak aterako itxuzuenak izango dira. Bere beharra baldin bada laguntza, apoioa, ulermena, ez dula intentzio txarrak inin, malgutasuna, bale, zuria hori da, eta niria hau. Oinkoazen ikustea, mendikan nola ateatzen dugun, zuria eta nerea bilona zaintzeko. Bale? Eta hor, bueno, ba, gola horreatu naiz laguntza hortan sugeritzen, baina galdetu dizu, eta zer lagunduko lizuke? Zestet utzi nahi, hola, irekita arriskuan, konfiatu nahi dut? Jarri dugun ordua berriz errespetatuko dela. Bai. Berdin beste kasuan ere, ez da, eginean ikusten txeko gauzekin, ez da? Ba, imaginatu, esate jo zuela, bera, ezke ikusten denean hau, ba, fuf, aserreta, nekatuta, triste, eta nazkatuta, no? Eta behar detena da, ordena, behar detena laguntza, apoioa, nire energiak preserbatzea, edo responsabilitateak banatzea, hori da behar detena, eta posible duzu, momentutan, hau utzi eta... Egitea nahi zena utzi eta bukatzea, egitea, hauek. Eta imagina, hor zaltatzei zuela. Zer mani mandona zen, dara zure zatezun bezala eta zure zun bezala inberdi hemen gauzak. Eher nola entzuten dugu, nola itzultze dugu hori, hitz horien atzetik esan nahi digun nortak. Jarraitzen dugu, bidetxo hau. Beak eta, hori da entzutei zuten ean.
esate jazula, marimando gana naizela, gauzan gina hilu den bezala, egin berdiala. Nola imaginatzen zeate sentitzen dela? Agobiatuta. Nola? Agobiatuta. Agobiatuta. Presionatuta, eta nola sentitzen geha presioa daukagunean? Nola? Tentsioa. Impotente. Aserre, behar bada. Ta erasotuta erasotzen gaituztenean nola sentitzen geha? Minduta behar bada baita ere. Bale, orduan, esaten diazunean, ba, Mari Mandona naizela, eta ni gauzak nina juten bezala inberdiala, ba, behar bada impotente, minduta, presionatuta, agobiatuta, sentitzen zea. Eta behar dezu, ze behar du? Autonomia, askatasuna aukitzea, aukeratzeko gauzak noiz egin, edo nola, edo ze momentutan. Ze gehiago behar du? Bere espazioa, ulermena, eskaera, eta gustauko litzaizuke, zer? Ni ez jardutea, zure atzetik? Noiz zer da nola egin behar dituzun gauzak? Ez ematea, tabarra hau? Hoi da, gustauko litzaizukena? Eta bukatzen dugu galdetzen, egiaztatzen, verifikatzen. Hau da, gertatzen zaizuna? Ba, igual esan digu, ba ez da hori? Ez da hori, gertatzeana, hemen aizela egunero esaten, itez dituzen gauzak eta gaizki dituzen gauza bakarrikan esaten dituzula. Ah! Oseak, esaten aizena da, rekonozimentu bat behar dezula, balorazioa, behar dezuna da, balorazioa eta rekonozimentua egiten dituzuen gauzekin. Eta gustauko litzaizuke, ni ez jarduten, esate zibiltzea jarduten, itez dituzuna, baizik baitare espresatzea, adiraztea, eta seguro nahi dezu, ni konturatzen nahi zela, eta baloratzen dituzela, egiten dituzuen gauza horiek ere bai. Hoi da? Ba bai, porque ez que, klaro, hemen nahi zea beti, ba, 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 ba. Bai? Orduan, amendik, lotura hontatik, hau da, lotura hau sortzen da, zuri gertatzen zaizuna eta nahi gertatzen zaitena ulertzen ditugunean. Hau ez baldin badago, ni neriakin, gu nahi deguna bakarrikan jartzen baldin badago, ni nahietena da, ordena, ni nahietena da, zuk hau jasotzea, zuk hau egitea. Horri bakarri lortu nahi baldin badet, gelditzen geha, ni nahietenakin eta besteak, ez da ho. Bai? Hemen, nola egin, zurea edo nerea egiteko. Eta bestean, konexio hori edo lotura hori baldin badaukau eta bion beharretatik hitz egiten hasten baldin bagea komunikatzen eta ez burutik egin behar dezu, ez dezu egin behar, ingoet, ez dut ingo, egoiztazia zu gehiago. Hortik jartzen baldin bagea, hemen gaude, bai? Zurea edo nerean. Konexioan jartzen baldin bagea, gure beharretatik, bionetatik, orduan, aukera daukau ikusteko, bale, zurea eta neria bilauko dugu, bi hauetatik. Zezan deu, behar horietatik itzeiten badeu, beharrak mila modu daudela esatzeko. Orduan, aukera dauzkau, begia da, igual, ideal hori edo nahi gustako litzaiaken hori, edo momentu hortan edo modu hortan, ez, bueno, margutasuna beharko etela, nire asetzeko modu horietan. Baina behar hori asetzeko, por supuesto, behan eta neria zaindu dezakegula. Eta orduan hemen aziko da dantza hori. Dantza hori, zurea eta nerea, zuri entzute izut eta nia dirazte naiz. Eta dantza hortan, hau da konexioa. Dantza hau. Hau da interesatzen zaidena entrenamentu hori egitea. Ze hau da eukagunean soluzioak irtengo dira. Gure ikasi duguna da, zuzenean soluzioak bilatzea jutea. Eta soluzioen bila juten genean, ba hor estrabiatzen geha. Orduan, itxaropena nundo, oin ez dena egiten bezala, burutik burura komunikatu ordez. Ze modu ontara gatazkak luzaroan iraundezakete eta erlazioak minduta gelditzen dira gainea. Ze burutik bururako hortan reprotxe asko dago, juizio asko dago,
mehatxu asko dago eta hor azkenean mil asko eraikitzen da. Denon beharrak ezagutzen ditugu momentutik, itxaropena hemen dago, ezta? Marshallek esaten digu, 20 minutu nahiko ditugula, soluzio bat bilatzeko bilona asetzen duna, behin beharra identifikatzen dugu momentuan. Arazoa dago, batzutan pentsatzen dugula beharretaz hitz egiten egiala, eta ez diala beharrak. Diala estrategiak behar horiek asetzeko, eta estrategi horiekin lotzen geanean, ba orduan bai gaude, hori emabera jazu, ez, hori bai, hori ez. Horatzen ez, nire semeak, hau entzun zunean, esan nionean, 20 minutu, nola autore honek esaten zuen, 20 minutu, nahiko ziala, orduan esan zian, indela urte batzuk izan zen, eta orduan ez zaukan Nintendo ikan. Eta zene, bai, 20 minutu nahiko dia, eta zaten, ah, ama, 20 minutu azkatz orduan nahi Nintendo ekartzeko, zaten nire ben Nintendoa berdet. Arazoa hemen dago, pentsatzea Nintendoa beharra dela. Arazoa dago, pentsatzea zuk eman behar diazula nahi ulermena. Arazoa dago, pentsatzea zuk hau egin behar dezula. Horiek estrategiak dira, bai, ez dira beharrak. Beharrak dira, entzuna izan nahi detela, Nintendoak inzea asetzen da. Ba, entretenimentua, jolasa, diversioa, taldeko pertenentzia. Horiek dira beharrak, eta horiek asetzeko mila modu daude, eta Nintendoa da horietako bat. Eta ikusiko dugu, komeni dan, ez da komeni, edo nereak asetzen ditun, edo zuriak asetzen ditun, edo, bai? Bale, orduan, nagur bilduz eta irikiko dugu hain pixka bat, ba, zuen galderak edo kezkak konpartitzea, nagur bilduz esan dezakegu, bestearen ongizatean aportatzeko beharra denok daukagula, gizaki guztiok behar asko ditugu, baina behar horietako bat da, bestearen ongizatean kontribuitzea edo aportatzea. Bai? Eta behar hau aurrera emateko bi gauza daude urrutiratzen gaituenak. Eta bi hauek dira, bat, juizioak eta bestea zigor eta mehatxuak. Bai? Orduan, seguru gaude besteak desiatzen daola gure ongizatean kontribuitzeko. Oain, bi hauetako bat jartzen baldin badet, ezin du kontribuitu gure ongizatean. Orduan, bi hauetara ez juteko bidea, da, bat, nitaz hitz egitea, bi, nire beharren ardura nire gain hartzea, eta hirugarrena empatia zentzutea. Eta hau izan da, pixka bat egin dugun rekorrido egin. Hemen gelditzen naiz ni, baina gusto zentzuteko ia nola jasotzen dezuen hau, edo zerrekin zaudeten, edo... itzutzaile lan egingo eta isiltasun honekin? Badaude, zolan dikote batzuk, idatzeta ere, ez dakite, egunero, baina hola, amabi lerro eta maten diote elkarri. Eta ez, bueno, idazten dute berdin da goizter dian edo igual, azkaldi elkarrekin egun osoa, baina. Eta oitura hartzen dutenean behar haze hitz egitea da, baina haiek idazten dute. Idaztea? Eta zer da idazten dutena? Ba, nola doden, dauzkaten sentimentuak, eta beste ari asaltzea, hori, kostak izatea. Bai, noski, komunikatzea esaten dugunean, bide desberdinak daude komunikatzeko, eta bat da oralki, noski bai ez, baina zer gaitik ez, idatziz, edo beste lenguai batzutan, ez da, kontua da, idazte hortan, entzuten dizutenez, idazten dutena dela, beraien sentzazio, sentimentu, eta beren barruak, konpartitzen dituztela, hortik? Kuaderno horri bat. Eta ondo doak, ondo doak, eh? Klaro. Teknik ekasi beratuz. Klaro, klaro. Behar denean, bentituta. Politia litzateke baita ere, zergatik ez, idaztea... Zehamen ahia asko jarri dugu bestearen, bestearekiko harremanean, baina norberarekiko
Ze zentzu dauka baita ere esaten degunean diarioak, ezta? Norberarekiko diarioak. Baita ere izan daiteke norberarekiko komunikazio bat lantzeko bidea, ezta? Eta diario hortan edo besteari lagun honek komentatzen duen bezala, idazte hortan noski baiez aprobetxatu dezakegula idazteko benetan apreziatzen dituten gauza. Gaur egun, gaur gertatu zaidana edo zuk egin dezuna, edo zuk esan diazuna, zer dan baloratzen detena, zer dan rekonozitzen detena, zer dan molestatu itena. Eta guzti hau, formato hortan jartzen baldin badegu, ni sesenten dituet eta ze behar dut, eta hortikan zer daukazu zuk hontan aportatzerik. Bai, gauza honekin eta bai zatxeginekin, ezta? Bietarako izan ditekela oso politia. Denbora hartzea jolaz egiteko. Neri batik eta besteak zautu, nola diren. Eskoetara dena berdina. Orduan, izonak eta makomeak, eskoan gaiek edo eskanduak, elkarrekin gelitu astero, egunero, pues bueno, ze pasatzen dara, ze gara elkarrekin gara eguneroko rutina hortan bilatzea momentuak gelditzeko. Bai? Gelditzeko eta gelditze hortan konpartitzeko, venga, ni hola nao, zuk nik zein dezakezu egoteko eta zuk zer egin dezakezu ni hobeto egoteko. Eta hori ez baldin magea gelditzen oso saila daukau. Ze gaude... Claro. Oida. Bai, eta gauza txikikeri bat dena, urrengoan botatzen dut, oindik eta handiago, eta bola dijo aite, eta gau, nino lagun dioten besteak, ala, eta goaz elkarri bola honditzen. Gehio, zer daukaz konpartitzeko, galdetzeko? Nire sensazioa da oso bera, oso polita ditzen zen, baina bizi garen erritmoan eta ez, ez dugula astirik deustarako. Eta egunero, lehen komentatzen duen ez, egunero errepikatzen badira egoera batzuk, galtzen zara eta naiz eta besteak konpromesu hartu igual egiteko, baina gero igual ez dira emate. Claro. Claro. Eta hau askotan irtetzen zaigu, jo, baina ez daukau denbora, eta honek denbora behar du. Esaten du, gelditzea importantea dela, eta gelditze hortak, gelditzeko denbora behar du. Eta ez den, ez daka denbora, aukera bat da, errutina hontan jarraitzea gelditu gabe. Jakinik, ez banaiz gelditzen, gehiago, denbora gehiago behar detela, hau desblokeatzeko. Lusatzen detela. Bai? Eta batzutan, denbora, ze denbora gia da, daukaguna, baina baita ere eskudatzen geha denbora falta horrekin. Kontua da, nun jarri nahi dut lehentasuna, jakinik ez banaiz gelditzen, honek jarraitzen dula, bola honek jarraitzen dula. Eta badaki dela bihar gauza berbera gertatuko dela. Bai? Hori batetik, denbora... batzutan, 10-15 minutu gelditzeak konpontzen ditelako denbora gehiago ez pasatzea urrungo gunetan eta nire osasunak eskertzen dulako, ez? Eta bestetik esaten nahi zera beste puntu importante bat, ez? Bale, konpromezua... Eskarrik asko. Konpromezua hartu du eta ez du bete, eta nahi horriko indiketa gehiago sutzen hau, ezta? Eta horre ere berdin.
konpromiso hartzeak, itzein degunean konpromiso hartzeak, ez du esan nahi, beteko duenik edo bete ahal dezakenik. Kontua da, bale, urrungo eguna iritsi da, eta berriro ere berdinean gaude. Bale? Orduan, gelditzen geha ikustea hori, mira, atzo itzen gendunean, iruditzen zitzaizun gai zinela hau eta hau egiteko, orain, zerbait gertatzen da, momentua iristen danean perez aukazu, nekatuta zaude, beste zerbait lehentasun eman nahi diozu, eta orduan aukeratzen duzu hau alde batera ustea. Zer da? Zer da gertatzen dana atzo emantzun hitza gaur ez bete ahal izateko? Behar bada, distantzian zaudela irutzen zaizu baiez, baina momentu iristen denean igual laguntza berrezu, apoia berrezu, ulermena berrezu, beste zerbait aldatzea behar dugu. Eta hor, eta hau umeekin ere askotan gertatzen zaigu, helduekin ere, eh? Baina umeekin ere, atzo esan zenean niko zen duela, eta gaur? Atzo esan zenu guztua jongo zinela eskola, eta? Atzo esan zenu dutxako zinela gaur, eta gaur? Behiru, gai askokin, hitzen mantzen duen eta ez tezu bete. Bueno, helduak ere berdin jokatzen dugu, ez? Hitze eman dezakegu eta hor berdinak gea. Bestela, begiratu zazue zuen barruan ere. Zuen burua izen bat aldiz hitz eman diozue. Zerbait egingo duzuela eta gero ez duzue egin. Bai? Hori ez eta zuen, eta behar bada, seguraski, erortzen geha, gure buruei latigoak ematen. Hore, esan nu ba, eta ezke ni beti igual naiz, porque ezke, jarri gaitezke elkarri bakoitza bere buruari. Eta hau, ontan dihua baita ere, oda komunikazioa esan dugun bezala ez da, bestierekiko bekarrik, baizik, nire burua nola zaintzen deten. Honekin esan nahi nuna da, nik ere konpromezu bat nire buruarekin hartzen detenean, eta betetzez detenean, beste beharren bat atenditzen nahi naizela, momentu hortan, eta ez, hitz eman unean iruditzen zitzaidan horrekin. Eta besteak ere ezin dunean bete konpromezu hori naiz eta zerbaiti aidala baiezkoa ematen konpromezuari ez ezaten dior momentuan. Eta honek ere berriro, gelditzea behar du, baina gelditzea baino gehiago da begiratzea, ze begiradarekin jartzen naiz besteak huts egiten dunean, ez dunean betetzen esan duna, ez dunean errespetatzen, agresibo erantzuten dunean, nola behiratzen diot? Zebet aurrekoekin, hori ez lukein behar, bestera batea adierazi behar luke, hola itzeiten maiazu, nike bai. Bet aurrekoekin, edo, uff, aserra do, zerbait molestatu du? Ez daki, momentu honetan beste modu batea adierazten ezin du. Eta daukan parte animalienakin edo agresiboenakin ari da ateratzen. Aldi berian, nik errespetua berdet, nire harremanak beste modu batea nahi ditut oinarritzea, eta mesedez tonua bajaztuzu edo hitz goxoekin entzunet, edo gelditzen geha eta lasaitzen zenean erretomatzen dugu berriro, edo hau da ez du esan, nahi ulertzegatik ez dakit nola hitzen ditela, utzi behar dio da nikan horrela hitz egiten nahi. Ez, gauza bada ulertzea, zure arrazoia dituzula horrela egoteko, eta ulertze izut, aldi berean, nik hemen zaintzen naiz, eta muga jartzen dut. Oso ondo, hori gertako zaizu, nik errespetua, edo nik tratu hona, edo goxoa behar dut, eta hau ziurtau nahi dut, posible zu oain, edo igual gehiagi da, eta deskantza, ozera, lasaitzen geha, bakoitza beretik, eta elkartzen geha, emendik amos minutura. Da, ze betaurreko jarri nahi juten. Zta? Hori, asko maten da, horiesten zen. Horiesten zen, zenela batekin, edo lagu batekin, hortxe beti, frontoian, zarapikotari eman, eta gorkarri eman, eta. Bai, eta aukera asko daude, nera bezaroan, ba, hau praktikatzen jartzeko. Zaten ere, oso zaila da, askotan ere, bereiztea, egoera aktibotik, sentimentu bat, bai? Ariketa horretan, soluzioaren bilaketako ariketa. Bai? Bai, uste egoera, zer hortatu da, zein da erazuan bine, sentimentuak, Aber, ondo lertu izuten, sentimentuak ez dizula lagatzen gauzak objetiboki ikusten, esan nahi ezu? Eta hori zuke egin duzun, baina mendo diez, eta hori zuke egin duzun, baina mendo diez, eta hori zuke egin duzun, baina mendo diez,
sentimendutan harrapatuta eta planetara ikusteko benetan. Vale. Momentu hortan bakizu zer dan lagungarria? Sentimentu hortan bizitzen aizean momentu hortan irtetzen zaizun dana? Danai ongi etorri ematea eta kanporatzea hori. Orain, besteren aurrean hobeto ez. Ez leno esan degun neratikan, ba harremana zaindu nahi baldin badet, baina benetan ni baldin manao kriston kabreoekin. Ta irutzen baldin bazait, ke es bueno, egoista, kabroia, ezke beak imaginatzeu, ezke beste ezte, badaki gaina nei horremin egitera eta gaina egiten jarraitzeu, ezke ze usteu, ezke horri ikustet, zema maiten haun, ezke horri ikustet, zemat inporta joten, porke bale, porke tal. Irtetzen zaizkiten sentimentu horrekin hartutan haon, barbaridade guztiak eta pentsatzen dituten gauza guztiak, botak agitea. Ze hori gordetzen baldin badet eta nahi dut jutea behana, baina hau ez dut ze hau behar eta ertatzen du batetik edo bestertik. Orduan, ustutzea eta batzutan balio zeu papelean idaztea. Beste batzutan, ba, norbait lagunen batekin edo pertsona batekin, ustutzea, esaten egian guztia, baina leno zandeun jarrera gustagarri ez hoiekin, laguntze ez diguten nahi deun harreman hori hoiekin, hori ganei baimenduz, hau da, zer moiak botako nituzkenak, mehatxuak botatzen, juizioa botatzen, hori gana askatu, jakinda, gero jarraitu ingoetela pausuak ematen. Bai? Ta pausuak ematen da, bale, iruitzen zait, ba, ez daukala bat errespetu ikan, kabroi galanta dela, bale, hori sentitzen detenean eta pentsatzen detenean, nola sentitzen naiz? Ba oso minduta, oso asarre, hau da, momentu hortan oso hartuta bazaude, ateratzeko momentua da, deskargatzeko momentua da. Eta deskarga hortan, arazoa da deskargan gelditzea. Eta hortan, gea bilak. Eta inkluso, jartzen ganean kafe baten inguruan, eta kriston pestea botatzen, eta hor gelditzen gea. Bai, da un alibio temporal. Baina ez dit ezer resoluzionatzen. Eta inkluso gaina retroalimentatzen geha, handitzen. Ez, hemen askatuko deu, baina ez gelditzeko hor. Baizikan, pausoak ematen jarraitzeko. Eta pausoak ematen jarraitzea da, bale, irutzezat hau dela, kabroia dela, egoista dela, buru horra dela, ez dakizer dela, beste, hau inberluke, beste, eskestaka eskubidikan. Bale, botatzen dut, eta zer da gertatu dena? Gertatu dena da, hau eta hau egin dula. Edo beste hau ez dula egin, edo hau esan nintela. Nola sentitzen nahi eta ze behar dut. Ez gelditzen, sentimentu horrek sortarazten diten puntu horrekin bakarrik. Hori da, zer reharekin, nera daude beste sentimentu batzuk, zer lehoak, tristura ez dut horrekoak, eta zer dagoen atzean hori aztertu behar dut. Berdin, prozesua berdin izango litzateke. Prozesua... Baina, leheno esan dugun bezala, emozio guztiak, alarma bat edo seinale batzuk dira, behar batzuk asetu gabe daudelako. Eta tristura horren edo depresioaren atzean, ze behar dauden asetu gabe identifikatzea oso importantea da, ez gelditzeko hor. Orokorrean zer gertatzen zaizugu tristurakin. Ikusten dugu, pertsona bat triste daola, depresioan daola, eta nahi dugu depresio hortatik ateratzea. Buelta matea, eta ze jartzen dugu hori buelta mateko. Venga, animen berdezu, venga, apunta zaitea, onta, da erten ingo de, eta kale erten berdezu, eta animen berdezu, hombre, porque bestela hortela batzea, baina ertengo, eta nahi dugu, eta goaz tiratzen, goaz bere zulo hortatik atera nahian, eta horrela ezin du. Ezin du. Nahiko luke? Nahiko luke? Bai? Orduan, tristura atzean, guazen ikustea, ze behar duen pertsona honek, ez da? Pero beste gauza bat, sentimentu bat eta bien aurrean kulparik ez dagoela edo arruntzarte. Zerrun, sentitzea, ez du dela balio, ez du dago. Gobernatu behar dituzu datozenak. Baina zuk ez daukazu kulparik, ez daukazu
erruntasunik, sentimentu erratik, eh? Ez que errudun, askotan erabiltzen dugu errudun sentimentu bezala, eta errudun sentitzea ez da sentimentu bat. Claro, claro, claro. Errudun, errudun sentsazioaren atzean badago juizio bat. Bestela ez naiz errudun sentitzen, eta juizioak esaten dit, gaizkin duzu, hori etzen duen inber, beste hau inbertzen duen, ez desu nahiko egiten. Zure buruarekin, bai. Hoi da, bai, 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 norbera buruarekin, gure buruarekin errudun sentitzeko, edo besteai errua botatzeko. Baina, fondoan zer dago, hemen esan duguna, urrutiratzen gaituena juizioa. Ez, errudun puntu hortan, goazen ikustea, nola sentitzen naizen, errudun sentitzen naizenean, bat. Eta bi, ikustea momentu hortan ebai, ulertzea, zerrudun sentitzen ganean ulermena behar dugu, gure, bueno, hain ezeten, gure buruarekin errudun galdin bagaude, ulermena behar degula, momentu hortan, hori izan dela, egin aldudan, onena, naiz eta ez gustatu, edo naiz eta pentsatu, beste erabatea egitea gustako litzaidakela, baina momentu hortan, ahal izan dut beste zerbaitein, ahal baldin manun egingo nun, ez baldin badetin, da, momentu hortan haukan rekursuekin, momentu hortan haukan estado animikoakin, momentu hortan haukan kontzientziarekin, hori dala egitean haukan onena. Eta aldi berean ez gelditzea hor, bale, hori da, baina ez zai gustatzen, zer nahi dut aldatu, zer nahi dut egin, zer nahi dut, konpondu zerbait pasabaldima da eta ez baldima nago lasai gertatu denakin. Baina bai egia da, errudun sentzazio horre gaina gure kulturan edo gure zama handia daukala. Ikusten dut, enfoke honek ikuspuntu arregoela gure harreman guztietarako. Baina desberdintasunak ikusten ditu helduen arteko harremanetan edo zeme alabekin. Bizarren badira harremanaz den eta zu baduzu ardura bat zure zeme alabekin. Adibidez, zeu sentitzen duzu haiekiko beharrak, haiek ikasi behar dute ordenatu bat izaten, edarien, horiek ez dute sentitzen behar hori. Claro. Hori sortzen du arazoa, ez? Nola transmititu, zure beharra da, horiek ikasi behar dutela zerbait, ez zi behar duzula, ez? Zemea, orduan, orzai, zeltasunak edo sortzen dira. Bai, Iñaki izaten ezen importantea eta interesantea oso. Diberian, ez da? Interesantea ze, guraso bezala hartzen dugu rol bat. Eta rol hori da, eguneko goetan lau ordutan, gure seme alabak ezitzen egon nahi degula, gure aurrak arduratsuak izateko, autonomoak izateko, eta pertsona honak izateko, eta bere buruarekin konfiantza eukitzeko, eta zoriontsuak izateko, eta ez dakitzer izateko. Eta hor jartzen dugula eguneko eta lau orduak, hain altxor hori alik eta diamante horrena izan dadin. Eta hor jartzen deun guztia, berdina da. Hau da, nik benetan altxorrau zaindu nahi baldin badet, eta benetan kontribuitu nahi baldin badet zeinaki, entzuten nahi nintzen zu nahi dezula, guraso bezala, ume honetan aporta hau zuretzako importanteak dien baloreak. Ziurtatzeko, zuk aita bezala jarri dezula, alik eta zure eskura zen eukan dena, ume honek, bueno, hauek barneratzeko. Kontua da galdetzea, bale, nik seguru hona baldin badet aporta hona dizkiotela hauek, zen bide da, eraginkorragoa. Balore hauek inposau bete arazi ikasi ditzala, bete ditzala, edo zuk esan dezun bezala xe, ezke behar bada, berak momentu enten ez dio inolako zentzurik bilatzen, ba ordenak, gauzak bere lekuan txukuna gotea, hori behantzako ezke ez dauka inolako zentzurik. Zentzurik gabe nola nahi dugu aurrak motibatuta egitea, guztoz eta interesakin. Zin da?
Ezin da, beraz, lehendabizi, konektau behar deu, eta benetan, bueno, lehendabizi, aklara hau ez da, benetan, ni kontribuitu nahi baldin badet, balore hauekin, ze bide da iraginkorragoa. Ez da biak, bueno, ba, denoi ez da iguna eraginkorra egiten, edo bestea, konexioarena. Eta konexioan ikusiko dugu, ba, behantzako ez daukala zentzurikan, ba, astean ez da gizema daldiz dutxatzea, beha ez da usaintzen gaizki, ez da zikina ikusten, Bostoka zentzuik, edo pereza ematen dio. Eta zuna ezu garbitasunaren eta higienearen balorea eta horiek transmititzea. Bueno, baukeratu zein bide dan zuzenena. Zuzenena, benetan, ziurtatzeko kontribuitzen aizea la balore horietan. Bai? Eta aurrarentzako ere ikusi zakegu, bueno, zuk ez dizu zentzuri bilatzen edo nekatuta zaude, perezak azu oin dutxatzeko. Eta zuk ez dizu zein txarrik nabaitzen, eta liberian niretzako importantea da, ba, jende artean bizi geha, etzea mendian bizi, eta importa zai, ba, ingurukoak ere, zurekin gustora, tatxe egin, da usainoenak eta erotea. Eta oain, oain zer, zuk, Pereza dakazu, ostio zuzuen zui bilatzen, eta nik higienia nahi dut. Garbitasune eta seguru nahi dut, ba, balore hauek bazoaz dela barreratzen. Benga, zeite dugu zure perezarekin, eta zure zentzuarekin, eta zure... Jo, ezkiztaka bat egoa ikan, ezkiztaka bat egoa ikan, nekauta nao. Ba, igual laguntza beharrezu. Edo aukeratzea, igual, ze momentu. Ze montutan, egolek ez duen gogeiokin, ze batzutan, ba ez, gau bian dutxabin behar da. Egoitzean, gaiketakoan dutxabin behar da. Bueno, pereza dakazu, guain, noiz iruditzen zaizu egon zaitezkela gogotxuo. Eta hortikan, hau da, kontua, batzutan jartzen gehalako gurasoak, ni lehenengoa, ez? Ez kabainz bau biten, bakila, biarreztu lehenko, ez dakizena, eta horren, guain, guain. Eta behar dintzen, nekatuta egon, edo ze nekatuta egon, guain da momentua. Honekin asaldu nahi zutena ez dela soluzio hori noiz egin behar duen eta zer egin behar duen baizikan transmititu nahi dugun balore hori nola dan efektiboagoa. Ze, bai, adina desberdina dute eta hitz egiteko modua eta egokituko geha, baina fondoan berdina da. Fondoan neri urrutiratzen nauna, neri mina ematen ditena, neri asarratzen nauna eta nere umeari azarratu minduta urrutiratzen diona, berdina da. Orduan, imaginatu norbaitek zuei balore interesgarri bat aporta nahi dizuela. Nola egongo zeate irekiago? Nola egongo zeate mas, jasotzeko rezeptibagoak? Berdin? Eta horren inguruan badago inguru edo bibliografia... Rezetak! Bai, inez hau eskutak dirak gaina eta, bueno, ere tokatzen zen gilegunerokoan, gilamak, gilegurasioekin ere, badago zer zerora... Bai, bai. Interneten sartzen baldin mazeate komunikazio no violenta, daukaztu hor web horri bat, komunikazio ezbortitzekoa, elkarte bat ere badago. Inglesa eta frantzesa dominatzen baldin mazue pila bat dago materiala, erderaz ez daukagu horren beste. Baina, bueno, horri alde hortan, bai dakazue amen egin dugun ariketa egiteko sentimentu eta beharren lista bat, ze batzutan galdetzen dugun, nola sentitzen zea? Ondo, bueno, sin más. Eta ez dakigu adierazten sentimentuak. Analfabeto hutsa gaude emozionalki, bai? Orduan, badaukau lista bat eta daukau euskeratuta, erdera, katalanez eta gallegoz, baina euskeratu gendu baita ere, orduan, zintzilikatuta dago, ba, apoio bezala eukideza zuen hori. Orduan, batetik hori, bueno, sentimentuak eta beharren lista ere bai dago. Bale, ze aukera gehiago daude hau sakontzen juteko? Erderaz, daude hiru liburu. Bat, komunikazio no violenta, un lenguaje de vida, hau lortzen zailagoa dago, baina La Casa de Libron badaukazue. Beste bat dago, Deja de ser amable, ze autentiko. Hau Thomas Dassenburg, esan dizueten salpikaderoko autore horrek idatzitakoa da.
Eta bestea, Marsalena, denda bizikoa bezala Marsalena, da resolver los conflictos con la comunicación no violenta. Hemen baditut ni batzuk, nahi batzue ikustea edo erostea, baina interneten ere La Casa del Libro badakit eskuragai da hola. Vale. Azkeneko liburua hau, lehendabizikoa, komunikazio no violenta, un lenguaje de vida, esplikatzen du prozesu hau sakontasunean, vale? Baina dago prozesua adirazten. Azkenekoa, resolver los conflictos con la comunicación no violenta, hau prozesua baino gehiago, gehiago dago ambito desberdinetan aplikatzen, nola aplikatu komunikazio ez bortitza bikoteko harremanean, guraso eta semealaben arteko harremanean, eta eskolan. Ze hemen Espainian oina higa deskubritzen modelo hau, baina herrialde batzuk bat daude, asko zere garatu bat dagoena gai honekin, eta eskolak funtzionatzen dute filosofia honekin. Ez irakasle batek, baizik, eskolaren filosofia komunikazio ezbortitzen oinarrituta dagona. Bai? Orduan, liburu honetan jasotzen du baita ere eskola anbitoko adibide eta kontuak, idatzita dago modu burlertzeko erresean elkarrizketa baten bezala oinarrituta dolako liburua, eta nik hau liburu hau gomendatzen dut, ba, pixko bat, gustau baldin bazaizue ikusteko ba, anbito ezberdinetan nola aplikatu daiteken, ezta? Eta gero, bueno, ba, modua esan dizutena, hau entrenamentua da, behar deguna. Eta ezin deguna da pentsatu, oin ordu terdiko txarla bi orduko hain deu, eta badakito laimteala, eta ordu nahi jungo nahi zetxea, eta itzengo diot horrela, eta entzungo diot, eta praktika behar deu, eta Marsalek esaten digu hiru ingrediente behar diela hau barneratzen juteko. Lehendabizikoa da praktika, bigarrena da praktika eta hirugarrena da praktika. Bai? Eta praktika hau egin dezakegu norberak bere kabuz, zelen osan dugu bueno, papela eta hartuta, edo bikoteka, edo entzun dezutenak, ez? Ba, konpartitzen, ui, ba, hemen azkauta galditzen naiz, eta hau nola ingo zenuke, edo beste, badaude horrela, edo badaude ikastaro trinkoak, non ja garatzen deguna, ba, aste bukara intentsio bat hartu, eta venga, prozesua ikasi ondo, eta gero jarraitasuna eman daitekena, praktika taldeak ere sortzen dielako, ba, ikastaro hori egin dutenen artean, eta jarraitasun bat eukitzea, apoio bat edo komunitate bat, nolabait sortzea, bueno, apoiago aitezkena oso importantea da, zebestela gelditzen geha oso bakarrik, goaz, usten eta txute horiek ba, beharrezkoek ikusten ditunik. Ze hau, niretzako behintzat hizkuntza berri bat ikastea bezala da. Eta inglesa ikasi nahi baldin badegu, ba, opasatzen geha akademi batetik edo ordu batzuk etxean ez dakit nola praktikatzen eta ikasten eta edo bestela oso zaila daukau ingles batekin konbertsazio bat mantentzea, bi orduko hitzaldi bat entzutetelako ingleseko gramatika entzuten. Ez da reala hori, ez? Ongi, nahi baduzue, formalki bukatzen dugu hemen ekitaldia, eta badugu oraindik ere pitxo batzuk ere bukatzeko, eta solasaldia segitzeko, baina ja, beste modu informal. Hoi da, eta nahi baduzue batzuk liburuak hemen daude, behiratu nahi baduzue, 16 euro kostatzen dira, eta esan dituzuen bezala hemen, edo bestela interneten badakit posible dezuela. Eskerrik asko.